berehala notako genukeen zerbait izango litzake usain txarrak. Olako zabortegik inguruko egitan auzon eta etxe bizitzatan usain txarra berehala nabarituko genuke. Eta ezin dugu aztu, danak dakigun bezala, zabortegi hau hiru herrigunen arten kokauta da Ormaiztegi, Gabiri eta Mution erdigunen. Beraz, hiru herri hori behintzat zuzen-zuzenen eraginda suertzatuko liekea. Honekin batea, ezin dugu aztu, zabortegi honen sarrera bakarra Ormaiztegitik daula, beraz, garraioa hemendik egingo litzake, eta ere, karriko luke horrek, kamioien joan etorria areagotzea, horrek dakartzen arazo guztik. Dala kontaminazio akustikoa, herri bertan usaie, eta trafiko astunek herrigunetan sortzen dituzten arazo. Lixibatun arazo eukiko genuke, hauek akuiferok eta errekak kutsatzeko arriskua eukitzen du. Gogora ekarri nahiko nuke nola ja da Lurpek 2014 isuri kutsagarri bat eukizon, begibistan nabaritu genuna eta edabietan zabalduta izan zena, ba, Ormaiztegiko errekan arrainek eta espezie ezberdin batzuk hilda azaldu ziren. Ezin dugu ahaztu organikoa errefuxakin batea etorriko denez, arratoiak, putrek, kaiok etorriko diokela. Arratoiak eta kaiok batez ere gaixotasun sortu eta transmititzeko arrisku ekartzen duen. Eta, bueno, hoen dala gutxi arte arazo aukideu kaiokin, adibidez, hemos, sieta zagata, eta berriz gertatuko litzeke kaiok hor jan eta harriarango urtegi dagun eta eranherri edan uretan bainatzen ibiltzea. Putrek berriz, abeltzaintzai eta erasoekin, abere gai erasoekin die, bizirik dara nahi bai, arrisku hori ongo litzeke behintzat. Eta hori ba, inguruko nekazar eta abeltzaintzat kategarri izango litzeke. Eta beraz, ba, ingurundaren nekazal turismo, jatetxe, eta ba, hori gai kalte ingo lieke. Eta karriko luke edo arrisku ongo litzeke baita ere, ba, ekonomi berde horren ingurundaren lanpostu galera bat. Ingurun metro gutxita daukeu Troia mehategik utzitako lurrere mu bat. Lurrere mu hori osasun entzat eta ingurumean antzat oso kaltegarria da. Eta zespare enpresa pribatu bat danez, arrisko eukiko genuke antzeko zerbait gertatzeko da. Zespak bere irabazik eta jardunek bukatzen ditunen, ba, zalantza eukiko genuke, ea gero zabortegi itxita gero, bermatuko teluken behar ditu tratamenduk, beharresteko epetan, behar dien baldintzatan ziurtatuko luken, edo Troiako meategitan bezala lurku txakor bat dituko telitzeken inoen ardura ben ez dauna. Asuntoa da, Debagoieneko ituna nahi genuen eraman Gipuzkoako udaletxe guztietara. Eta simplea da, oso simplea da, horraitik onena da, nik uste hor bost puntu daude eta bost puntu horiek irakurtzea. Eta guk esaten genuen lehenengo puntuan osasuna eta ingurumena dira leheneste ditugun irizpideak. Bigarren puntua, elkartasuna eta erantzukizun forgarik handiena bakoitzak etxean zailkatzea da eta ekintza zume horrek besteekiko, planetarekiko ardura eta begirunea adierazten du bete-betean. Hiru, Debagoienan forgatu dugu 180 gaika bildu daitekeela eta oso epe laburrean lortu daitezkeela emaitza horiek. Lau, Debagoienan egin badugu beste edozein lekutan egin daiteke. Beraz, Gipuzkoara eta Euskal Herri osora zabaldu nahi dugu gure eredua. Europari begira erreferente bilakatuz. Eta bost, emaitzak etengabe hobetzeko konpromiso hartzen du. Guk esaldi batean murrizten dugu dana. 180 gaita bildu daiteke eta Gipuzkoa zoan egin daiteke 2 hilabetetan. Eta luzatzen dugu galdera, zergaitik ez da egiten hori. Ezko garbi bota dio, beste unai Gipuzko guztiko zaborrak lurpen jasotzea. Ez gaudela prest. Ezko garbie. Bueno, erantzune uste danoke nahiko garbi daukeula, ezkoa izan da. Ezkoa, ez? Lehenengo galderai biri ezkoa. Bai, bueno, guke bai ezetz erantzun dugu lehenengo galderai. Ba, ezko borobila. A ber, ba, lehenengo galderari ez, noski.
zeintzu dira proposatzen den ereduari ikusten dizkiotzun kontraesanak? Ba, berziklatzen eta ondo berziklatzen ari den herri eta baiara izan da, berziklatzen ez duten herri horien errefuxia jasan behar izatea. Eta hartzen dituztela erabaki guztik, ba, herri txikitako, ba, ez, momentutan zabortik tokatzen da, badakitelako kontraria bat lortu daikela, izango dala, baino txikie. Lehen ez hasietak asko oroituko zeate, esaten zane 10 urteako bizirapena da zeukela, eta Gipuzkoa guztiko zaborrak ekartzen hasi ziren eta 3 urtetan itxita gauza. No? Gipuzkoa osoan errefuxia jaso eta kudeatu nahi duen enpresa bakarra bertzea, susmoak eragite ditu. Batzuen onurako izango dela, nahiz eta guztien onurako dela saldu. Hasteko bat, ekita baitare hemen sasieta, ez dut enpres 2.000 euro gastatzea hori hobetzeko eta bertan hartzeko bertak hemen gozaborra ez, leku publiko batean, eta prestaren 18.000 euro ematea enpresa opiratu bati. Hirugarren galderai, bilera hontatik zemezu bidaliko zenieke arduradun politikoai eta etorri ez diren herritarrei, mezua denei, bai politikari eta etorri ez diren herritarrei. Gauzak, herritar guztien artean hausnartu eta eztabaidatu behar direla. Politikoi, pues transparentzia. Eta guk guretzako ezaguna nahi, ba besteontzak ere ezagula nahi, ez? Eta solidarioak, omen geha, entakik. Noiz arte izan behar den, ze lehen ebaginen, urte askon gabitzugu historionekin, bueno, nik uste hormazki gara, zer sanik ez da hola. Erabateko desinformazioan dela, gardentasun falta, engainatu bezala sentitzen gehala, eta gero baita nahi okurtu zait esatea arpegi emateko, ez? Ze gero ematen doan izkutatzen dela eta edabideetan eta jartzen juzte gauza, baina herritarrai arpegi ze inorrek ez ditzen. Buruk inartzeko erabakiak, ez poltsikotik, herriari galdetzeko. Herria etorkizuna zer nahi duen, beti ahoz hau ibiltzen du eta galdetzeko igual momentu izan lehik. Gipuzkoako hondakinen konsortzioan sarketa bakarrik daukez 7%. Osea, eta orain ekartzen digute Gipuzkoa osoko zaborra, bale, oso ondo. Mutioko zabortegi haue momentuko alternatiba bat soilik bezala ikusten dugu eta etorkizunei ba onura gutxi edo etorkizunea behi da hartuta daun erabaki da bintzat ez du ikusten. Eta hemendik ba X urtea berriz egoera berdinen egongo gineke. Ze ikusi hauken proposatutako kudeaketa sistema honek ba umei ikastolan agenda hoita bate berziklatzeko eta ingurumena zaintzeko eta jakuste zaieren. Lehenik eta behin Gipuzkoar guzti eskatu beharko zaiela bai 180 bateko berziklapen tasa edo selkatze tasa lortzeko. Eta orain zer, pues mobilizazioa, bai plataformak, herritarrak, udaletxeek, elkartek eta denan inplikazioa behar dela. Eta bueno, Zumarragako Legazpiko Ordiziako jendea hemen bagaude eta hor ere mobilizatu behar gara. Eta ikusten genuen bi ardatzetan oinarritu beharko litzakeela plataforma, bai bat bada lurpen ba, erabaki honen kontra egia, Zaborrako honea ezekartzea, baina bigarrena alternatiba plantea behar dut, hori izango litzake ba, birziklatzea. Eta aldi beren, esango beneake, asarrea adierazteko momentu oain dala. Osa, gero ja, berandu izan lehikela,